Kaktus magikoa. Naste borrastea. Zuri, Phoebe, baina niri oporrak ez zaizkit bat ere gustatzen. Zergatik ez, mundu guztiari gustatzen zaizkio oporrak. Bukatu egiten direlako, horrexegatik. Kixa izan da inondik ere. Lapurretan egin didate. Pepinoa ostu didate. Zertarako nahiko zuten bat pepino bat? Bereziki nire pepinoa. Gogoko nuen nire pepinoa. Azitxo txiki batetik hasi nuen. Saria irabazi nuen! Bartu duenak ospinetako pepino desiragarri bat utzi dizu behintzat. Nire azenarioak gose zamorratzen dagoen untxi batek ere luke jango. Nire tomateak ere tomate itxura guztia galdu du. Nahiago nuen eraman balute. Ez dut ulertzen. Zergatik alferrik galdu dira gauzain goxoak hain denbora gutxian. Andereñok izkurnek esango lukeen bezala, denborak ez die barazki egitxaron. Alaxe da lagunak. Gure barazkia azoka zabortegi bihurtu da. Kaixo, ze moduz oporretan, ekarri bostekoiek. Kaixo, Ralfi. Kaixo, zer moduz, Ralfi? Ala jaina Arnold, zera gogorazten ditonek. Euriak harrapatu eta usteldu zitzaidan beisboleko eskularrua. Ahaztu bazaizu ere, 3. saria irabazi nuen tomatearekin. Ba orain daukan itxurarekin, nire eskularruak 2. irabaziko zuen. Itxura ona du pepinoak? Zede montre da hau gero. Pepinoa lapurtu didate eta inori ez dio piperrik ere axola. Lapurtu? Tira, nok lapurtuko zizun ba? Zuri gustatzen zaizkizu pepinoak? Gustatu, izugarri. Aizu, itxaron pixka bat. Ez duzu ba usteko? Nik lapurtu dudanik pepinoa ez dala? Egunon, aurrak! Ez aldago iztxo ospinetako pepinoak jaten hasteko, Andereño. Ospinetako pepinoentzat ez da inoizko ize, zoixe. Pepinoa aipatu duzunez, Andereño, lapurtu egin didate nirea oporretan geunden bitartean. Lapurren bat izan da hemen. Honen bila zabiltza, Kixa? Hori ez da nire pepinoa, Andereño Kizkurne. Ospinetako pepinoa da. Laster jateko moduan egongo da. Ala jaina, hau da ospinetako pepino mordoa. Harrapatu nauzu, Ralfi. Izan ere, izugarri gustatzen zaizkit ospinetako pepinoak. Honi ez diot usainunik hartzen. Usaimen hona duzu, Kixa. Ospinetako pepinoa kontserbatzeko erabiltzen den ospinarena da. Nire pepino txapelduna zari naiz, Andereño Kizkurne. Eta nik dakidala gela honetako atea giltzatuta egon da opor garaian. Zuk daukazu giltza! Kixa! Zer esan nahi duzu? Andereño Kizkurne, gure irakasle maitea, izan dela? Beno, agian zerbaiterako erabili du nire pepinoa? Zuzen zabiltza hor, Kixa. Aitortzen dut. Andereño Kizkurne? Aitortzen dut niri esker ez dagoela zure pepinoa, Kixa. Baina ez da desagertu? Nola ez dagoela, baina ez dela desagertu. Ikusten duzu hau? Ospinetako pepino hau zure pepinoa zen, Kixa. Ez da miresgarria. Ez miresgarria, ez posiblea. Honek ez dauka nire pepinoaren antzik. Ez dauka nire pepinoaren usainik. Eta ziur nago ez duela nire pepinoaren zaporerik ere. Ez! Froga deusestatuko duzu! Zein froga? Hau ez da epaiketa. Agian bai, Phoebe. Era bat ados nago zurekin. Kixak ospinetako pepino hau jaten badu, Andereñok ezingo du frogatu Kixaren pepinoa dela. Ez dala, Andereño? Alaxe dela uste dut, Arnold. Barkatuko duzu, Andereño Kizkurne, baina galdera gordin batzuk egin behar dizkizu. Oh, primeran, Kixa. Nik beti esan dudan lez, galdera gordin batek beste bat merezi. Itxaron! Ez daukazu zertan erantzun, Andereño. Isilik egoteko eskubidea daukazu. Baita ikasgela istekoa ere. Zergatik itxi behar dut ba, Arnold? Sekula enaute auzitara eraman. Hasta dila epaiketa! Auzitegi hau batzartuta dago. Desagertutako pepinoaren kasua. Kixa, Andereño Kizkurneren aurka. Muski epaile horetsua da burua. Eta zuen zerbitzari hau epaimaiaren ordezkaria.
Kixa, adierazpenik egin nahi duzu? Bai, bi gauza frogatuko ditut. Bata Andereño Kizkurnek nire Pepino txapelduna hartu zuela, eta bigarrena ez zuela berak ospeinetako Pepino bihurtu. Jondeizula, Kixa. Nik ere gauza berbera frogatu nahi dut. Zoragarria da denok alde berean egotea. Andereño Kizkurne! Jesarri, Arnold! Epaimaiko aurrak, hau ospeinetako Pepinoa da. Hau berriz Pepino arrunta. Ez nire Pepinoa bezain handia, baina hala ere Pepinoa. Enago ados! Zer diozu, Arnold? Ondotxo dakizu hori Pepinoa dela. Ongi da, ez dut ezer esan. Andereño Kizkurnek sinestarazi nahi digu ospeinetako Pepinoa eta Pepino arrunta gauza bera direla. Eta nik galdetzen dizuet, berdinak iruditzen zaizkizue? Niri ez behintzat? Defentsariak ezer esan nahi aldu defentsan. Bai, esan nahi dugu. Frogatuko dugu ez dela inolako krimenik egin eta Andereño Kizkurnek guztiz errugabea dela. Ez da hala? Lehen ere esan dut, Arnold, nik hartu nuela Kixaren Pepinoa. Baina nik ez dudala ospinetako Pepino bihurtu. Baina, badakit zein izan den. Badakizula? Talde bat izan da. Txikiak dira, baina handiputzak. Lapurtxatxar, gogaikarri eta zirtzilez osaturiko migrobioren taldea. Eta bazterri biltzen diren arren, nekez aurkitu aldira. Zergatik beti iesi dabiltzalako? Ez ikusezinak direlako, Arnold. Ikusezinak? Andereñoa ganbaratik hasita dago. Ordena, auzigelan! Enago ados! Andereñoa ez dago ganbaratik hasita. Honek badu bere azalpen logikoa. Esaiezu, Andereño Kizkurne, esan zergatik den taldea ikusezina, mozorroak dituztelako. Agian? Ez, Arnold, gure begiekin ikusteko txikiegiak direlako dira ikusezinak. Hala ere egunaren segundo guztiak jotak lanean ematen dituzte gure mundu hau aldatzen. Andereño Kizkurne, gero eta gutxiago ulertzen dut. Zer sinestarazi nahi digu Andereño Kizkurnek? Nire Pepinoa ospinetako Pepino bihurtu duena ikusi ere ezin dugun lapurtalde bat izan dela? Kixak arrazoia du, Arnold. Nola frogatuko duzu hori, Zatoz, Arnold. Kanpoekintzan jarraituko dugu epaiketarekin. Kanpoekintzan? Nuen besterik behar. Ez dago beste irten biderik. Zuk alaba diozu, Andereño. Denok autobusera! Epaimaiko lagunak, kanpoekintza honetan Andereño Kizkurnek egia dioela frogatuko dizuet, eta mikrobioren taldeak existitzen duela egia dela ere bai. Zuen begiekin ikusi ahalko duzue Pepinoak ospinetako Pepino bihurtzeko duen abilezia. Nago ados, gorde zuen txaloak talde ikusezina ikusten dugunerako. Existitzen badu, jakina. Aizu, eta esaidazu, nola ikusiko dugu ikusezina bada? Sherlock Pepinek behin esan zuen lez. Pepino lapurrak beti itzultzen dira krimen lekura. Lotu segurtasun uhalak! Autobusa, egin beharrekoa. Hala, hauxe bai arraroa. Zenbat eta txikiago, orduan eta burua argiago. Haizue, zer da hau? Nire horrazia. Joan den astean galdu zitzaidan. Handen astean horrazia baino handiagoa zinen. Orain berriz horraziago baino handiagoa da. Barkatu Andereño Kizkurne, baina hau benetako kanpoekintza alda. Zeren ez gara inora joan. Teknikoki gure ikasgelan jarraitzen dugu. Hemen nire blusako gokoinaren botoia. Banekien aurkituko nuela. Badakit, galdutako gauzen poltsan gaude. Ara, begira honi. Enekien Lincoln etxe honetan bizizenik. Kaixo, ze moduz? Eutxi honi! Eskerrik asko. Eskerrak txampona txikia zen. Tira ba, txikitu gara, Arnold. Ze frogatzen du horrek? Frogatzen du txikia zarenean sekula ikusi ez dituzun gauzak ikusi aldituzula. Aragnido hau esate baterako. Ez, nik ikusita neukan txikiagotu aurretik. Baina egia esan ez zitzaidan hain handia iruditu. Eta honelakorik, ez duzula honelakorik sekula ikusi. Ez Andereño. Ba, ez zait iruditzen, Arnold. Oso txikia da. Eta bizirik dago. Legamia mota bat da, asko mizetea hain zuzen. Legamia? Zer egiten
egiten du legamiak hemen? Asko mizetea ia bazter guztietan azten da. Ongi, baina nahiago zura ulkian azten badan nirean baino. Bosta xola noren aukian azten den. Kontua da txikia dela eta txikia izan da bakarrik ikusten dela. Horrek esan nahi du mikrobioren talde ikusezinekoa dela, Andereñok Izkurnek esan duen bezala. Amaitu dut nire alegatua. Etzaite zarinegi ibili, Arnold. Egia da izakitxo batzuk daudela, baina horrek ez du esan nahi ingurua zomorroz josita dagoenik. Areta gutxiago nire pepinoa ospinetako pepino bihurtu dutenik. Ongi da, Kixa. Froga gehiago nahi dituzu? Izango dituzu, ba. Aukeratu leku bat. Nahi beste izaki ikusezin erakutsiko dizkizut. Hala espero dut. Ongi, guazen baratzera, Arnold. Muski, hemen goian gaude. Ez gaitu ikusten. Ikusiko gintuzke ondo begiratuko balu. Iritzi zaldatu dut. Muskiren gainean lurreratu nahi dut. Enako ados, baratzera joan nahi duzula esan duzulen. Ez dio xola, Arnold. Goazen lekura goazela, gau eta egun eta gau, han egongo dira mikrobioren taldekoak. Muskiren gainera! Nik ez dut izakitxo iguengarririk ikusten. Nik bai. Aha! Mikrobioren taldeko hau ere. Ez da Andereño? Alaxe da, Arnold. Muskik uste dugu ere haien taldekoak garela. Ez zait bat ere gustatzen buruz bera lurreratzea. Non gaude orain? Ez ahal gara behintzat arraskan egongo. Oso kerrez banago, zeraren barruan gaude. Hamsterraren urazpilean! Eta muskigu aurkitu ezinik dabil oraindik. Enago ados! Zer duzu orain, Arnold? Historiako defentsari txikiena izateaz kexatzen naiz. Ni gauden lekuaz kexatzen naiz, begira! Goze zamorratzen daudela ematen du. Zer dira, ordea? Potxolo likatxuenak amedak dira. Eta saltxitxa hiledun itxurakoak paramezioak. Hau da, hau pirata mordoa bizi den aurpean. Hauek ere mikrobioren taldekoak dira. Erasotzen ari zaizkigu! Enekien existitzen zutenik ere? Orain badakizu, eta hemen bakarrik ez, bazter guztietan. Amaitu da kasua. Bejon deizula, Arnold. Enago ados, gure hamsterrak urronetatik edaten du, ez da ala? Nola aldatu du taldeak nire pepinoa ospinetako pepino, hamsterrak hamster izaten jarraitzen badu, Azaldu. Nire ustez, zer aldaketak nahi dituzu, erakutsiko dizkizut. Hor bat, nire tomatea. Bista-bistakoa da aldaketa. Ez alda behintzat, gure hamster gizara joa. Nire tomatera, Andereñok Izkurne. Agudo! Bagoaz! Juhu! Ederra hartu behar dugu! Lurreratze leuna, Andereño! Hau da, kiratxa. Hobe dugu Wandaren azenariora joatea. Entzun duzu hori, Kixa? Hemen daukazu froga erabaki horra. Sentitzen dut, Arnold. Kiratxak ez du ezer frogatzen. Eta nik tomate ustel bat besterik ez dut ikusten. Behar bada, agian beste pixka bat, txikiagotuta, nire ahotik atera da hori. Gure izeba kamaleoiak beti esaten zuen lez, ez dago aldaketa baino gauza iraunkorragorik. Beraz aurrena txikitu, gero murgildu. Biziko daba inorremen. Jakiteko modu bakarra dago. Eta horretarako, sartu saltxan! Jantzion joen kontrako trajeok, mesedez. Hobe nuen bai, gaur etxean geratu banintz. Ene, Mundiala! mikrobioren taldekide gehiago. Bazter guztietan daude. Arnolen tomatea erasotzen ari direla ematen du. Inguratuta gaude. Ez estutu, Arnold. Onjoak dira eta berez gertatzen dena egiten ari dira. Tomatea usteldu esan nahi alduzu. Onjoek ere jan egin behar dute. Itzela! Kontuz! Eta
guleten bagaituzte aurrena? Andereñok defentsari berria aurkitu beharko du. Aizu, Andereño, handiek bagina ikusiko algenuke hau lupa batekin. Altxua izan beharko luke, Phoebe. Megalupa bat? Arrazoia eman behar dizut hor, Andereño. Egia da, mikrobioren gangsterrak bazter guztietan daudela. Eta gauzak aldatzen dituztela. Baina oraindik ez duzu frogatu eurak izan direla nire pepinoa aldatu dutenak. Enakoa dos! Berriro txikitu behar badugu ere. Ez da beharrezkoa izango, Arnold. Oi, nire irudipena da, ala tomatea dardarka ari da. Lurrikara! Harrigarria benetan. Andereñoren ospinetako pepino pote barruan gaude. Hemen txekisa. Hemen gertatu zen dena. Zer esan nahi duzu kriminaren lekuan gaudela? Jarrai nazazue! Enakoa dos! Berandu egida horretarako, Arnold! Kontuz! Hau da, hau izakitxo mordoa. Tomate onjoak ere badaude. Bazter guztietan daude. Alaxe da, Wanda. Piloa eta bazter guztietan. Ze gertatzen da hemen? Hondamena alde guztietan. Onjoek tomatea jan dute aurrena, eta orain ospinetako pepinoa jan nahi dute. Niri beste zaputza hauekin lehian dabiltzala iruditzen zait. Oiek, Phoebe, bakterio batzuk dira. Eta ospinetako pepinoa babesten ari dira. Wow! Hauek bai direla babes leonak. Bai horixe, zeko uste dituzte ontjoak. Ai, pepino zukua! Ai, niri ez zait batere gustatzen. Ez da onjoi ere. Pepino alerta! Kontuz! Begira, orain ospin bakterioek pepinoari eraso diote. Zer da hau? Nik uste nuen ospinetako pepinoak jatorrak zirela. Alaxe dira, Kisha. Ez dirari pepinoa ondatzen salbatzen baizik. Beraz, ospin bakterioengatik izango espalitz, tomate ustelari gertatu zaionak gertatuko litzaioke pepino honi ere? Bai, alferrik galduko litzateke. Ulertzen dut. Onjoek usteldu egiten dituzte gauzak, eta ospin bakterioek berriz, usteltzetik babesten dituzte onjoak akabatu. Baina arazo bat dago, bakterioak pepinoa ospinetako pepino bihurtzen ari dira. Hori ez da arazoa, Ralfi. Babesten ari dira. Ospinetako pepinoek pepino arruntek baino askoz gehiago irauten dute. Ez idazu esan ospin bakterioak ere taldekoak direla. Hala dira, Kisha. Txikiak diren arren, aldaketa handiak eragiten dituzte. Ikusten ari garen izakitxo bizidunei zer ateitzen zaie, mikrobioak. Nola esan duzu mikrobioak? Hortik dator mikroskopikoa hitza? Hain txikiak izanik mikroskopioa behar delako ikusteko? Txikiak badira ikusezinak? Gu bezala. Txikiak, ikusezinak, mikroskopikoak, hori da! Epaimaiko lagunak, zuen begiekin ikusi ahal izan duzuenez, mikrobio ikusezinez inguratuta gaude. Mikrobio ezberdinez, amebez, paramezioez, askomizetez, ondioez eta ospin bakterioez. Eta mikrobio hauetako bakoitza eta guztiak mikrobioren taldekoak dira. Ez alda ala, Andereño. Enuke zer ere aldatuko, Arnold. Baina mikrobioek bai, aldaketa handiak eragiten dituzte. Pepinoa ospinetako pepino esate baterako. Beraz, garbi dago Andereñok etzuela, eta berriro diot etzuela Kixaren pepinoa ospinetako pepino bihurtu. Zeintzuk aldatu zuten? Mikrobioek aldatu zuten! Orduan nonako ospinetako pepinoa nire pepinoa da? Bai, zure pepinoa da, Kixa. Amaitu dut nire alegatua.
Aizue, ikusi alduzue autobusa. Autobusari ospinetako pepinoa erori zaio gainera. Epaimaikideak, erabaki alduzue. Guk epaimaikideak erabaki dugu Andereño Kizkurne errugabea dela. Ongi! Mil esker, eskerrik asko! Mil esker zuri ere, Andereño Kizkurne. Nire pepinoa ospinetan sartu ez bazenu oporretara joan aurretik, usteldu egingo zen Arnolen tomatea eta Wandaren azenarioa bezala. Mundiala zara. Ikusi duzune eskisa, laguntzaileak ere izan ditut zure pepinoa babesteko. Eta ospinetako pepino txapelduna bihurtzeko. Nire osaba Bernardek beti esaten zuen lez, pepinoak hazi eta usteldu egiten dira, baina ospinetako pepinoak betirako dira. Kasua amaituta! Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. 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 Mesedez, erantzun autobus magikoa. Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Kaixo. Mikrobioi buruzko atala ikusi dut eta galdera pare bat dauzkat. Galdera txikiak dira? Ez, baina laburra izango naiz. Ongi da, zuk irabazi duzu. Zer galdetu nahi didazu? Jendea benetan ez da txikiagotzen. Beraz, nola hurbildu algara mikrobio batengana nolakoa den ikusteko? Mikroskopioarekin bakarrik ikusa aldira. Milaka aldiz handitzen baititu gauza guztiak. Adibidez, ura hartzen baduzu eta mikroskopioarekin begiratzen baduzu, zuk uste ez zenuen gauza asko ikusiko dituzu. Esate baterako? Ba, hain zuzen, trakelomonak, espirogirak, fragilariak, anabaenak edo eben sinurak. Beraz, mikrobio bat organismo txiki bata eta mikroskopioa behar da ikusteko, ez dala? Hori da. Eta zenbat mikrobio pilatu behar dira zure ustez, begiekin ikusi ahal izateko? Milioika. Zuk diozun bezala pilatzen direnean ikusten ditugu, lizunetan esate baterako. Eta germenak zer? Germenak gaixotzen gaituzten mikrobioak dira, ez dala? Bai, baina horrek ez du esan nahi mikrobio guztiak txarrak direnik. Gehienak ez dira kaltegarriak. Guk lapur izena eman diegu misterioa emateko. Batzuk lagundu egiten digute. Kixaren pepinoa salbatu dutenen bezalako ez ari zara? Hori da, mikrobioek egiten dituzte gazta mota batzuetako zuloak. Txantxetan? Ez, eta hainbat bakterioen lanari esker bihurtzen da esnea jogur edo esnegain. Eta legami mikrobioek hartzitzen dute ogi orea edo pizza orea. Izugarri gustatzen zait pizza. Niri ere bai lagun, baina geroxeago deitu beharko duzu eskaera egiteko. Arazotxo bat daukagu. Mila esker zure galderengatik. Oh, muski! Askatzea lortzen baduzu, pizza bat nahi dut eramateko. Gaztarekin, tomatearekin, paramezioekin, laktobakterioekin... eta zera, kontu sonjoekin.